1931ko apirilaren 14an, Eibar izan zen Bigarren Errepublika aldarrikatu zuen lehen hiria. Hiri txiki bat, baina historia handikoa. Egun hartan, hiri oso batek etorkizuna amestu zuen, eta askatasunaren, berdintasunaren eta justiziaren aldeko simbolo bihurtu zen. Etorriztxuan tipoi inopetxia zeintzu zian ondo jantzitxate irundikero, eurak esan izotzen hola jardera, ¿a qué estáis esperando? Bueno, que esperando, si la República ya se ha proclamado hombre y tal y cual, da, sinistu. Da, bandero hija se juen da, ez iba notiziarik, da, itxuria diaren bihar esan juen Bilboko kasepe olora. Da, han betxik sin eser. Aquí no hay ninguna noticia, aquí no sabemos nada. Pero ¿os habéis dado cuenta de lo que habéis hecho? Bueno, pues ya hemos hecho. Horretxe da, Eibarren lehenago urte bana, egun bar lehenago, republikiak. Izan gara espabilegoak izan gara Eibartarrak. Gabeko almarrak inguruan ero, gupten gintuan, kakase pueblotik eta joaina zen frontoira, astelerara. Gentia ezaetzaun, Republika aurreatoia, viva la Republika, gora Republikia, eta bat eta bestia. Azaldian, ekarri ben bomberuak eken, alako txorrobera undisekin, iotzeko eskilara undi bat, horixa zan gainera. Dantxe, aitxakin ja, makin ja. Da, kendu eben, porque ipintxe eban, Plaza de Alfonso XIII, ekanan. Da, ase kendu eben, dango txalua, da ipin eben, Plaza de la República. 85 urte geroago, oraindik ere entzuten da egun hartako oihartzuna. Urtero, apirilean, herritarrek egun berezi hori gogoratzen dute. Memoria ez da iragana gordetzea soilik. Memoria eraiki, partekatu eta landu egiten da. Iragana ezagutu, etorkizuna eraikitzeko. Hori izan zen 80ko hamarkadan Eibarko udalak Egoibarra batzordea sortzearen arrazoia. Toribio Etxeberriari egindako omenaldia abiapuntua izanik, udalak ulertu zuen haren erantzunkizuna zela memoria historikoa berreskuratzea. Eta horrela jarraitzen du, sail eta eragile ezberdinen elkarlanari esker. Aurten, 25 urte dira lanean hasi ginela, Bigarren Errepublikaren aldarrikapenaren gertakizunak belaunaldi berriei transmititzeko helburuarekin. Memoria espazio publikora atera da. Erakusketak, hitzaldiak eta ikuskizunak antolatu dira. Hiriak ulertu du historia ez dela liburuetako kontu bat, eta kaleetan, etxeetan eta oroimenean ere bizi dela. Lan horrek guztiak merezi duen aitortza jaso du. Memoriaren lekua izendapena jaso du Eibarrek, hiri osoaren ahalegin kolektiboari aitortza eginez. Iragana ez da itzali egiten den argi bat. Eibarren, memoriak argiztatzen du etorkizuna.